Beteotx jardunaldiak Mintzola Fundazioak antolatzen dituen jardunaldi batzuk dira. Bertan Euskal Kantuzale Elkartea, Bertsozale Elkartea, Ipuin Kontalari Elkartea eta Euskal Herriko Antzerkizale Elkarteak parte hartzen dute, nolabait egitaraua eta forma emateko. Egitasmo hau 2010-etik ona datorren egitasmoa da. Nolabait Euskal Herrian ahozko kultur sorkuntzan dabilen aditu eta aritu ezberdinei mai inguru bat emate aldea bereen kezkak eta nolabait barrun duten guzti hori askatzeko eta forma emateko, ez da, esan duten lau pieza ezberdin horiek puzzle hori osatu dezaten, eta noski honea etortzen gan aditu edo herritarrek ere jaso dezagun beraien arteko kohesio hori edo dauden kezkak edo dauden gorabera guzti horiek. Bueno, batez ere ahozkotasunarekin lotuko ditugu umorea eta emozioen gaiak. Ja, bi gai segur asko, bueno, beti hor daudenak, denok presente dauzkaguna, baina asko agertzen ez dianak igual, edo asko hitz egiten ez dana horri buruz, ez? Ba, bertsogaitzara adibidez, jendea hurbiltzen danean, asko hurbiltzen da umoretik, edo baita ere bertsogaitza sortzezkion emozio horietatik, eta bestelako, bueno, ahozko kultu sorkuntzetan ere hori gertatzen da. Antzerkian zer esanik ez, kantagintzan ebai, Ipuin Kontalaritzan ebai, pixka saiatuko gara disiplina guztien artean horako marko bat osatzen, edo pixkat baterako balioenak besterako balio dezakenez, bat denon ezagutzak lotzen, eta ezagutzak esaten denean beti ematen du hitzaldiak izango diala danak, baina urtengoan bereziki alegin egin dugu tailerrak eta sartzeko, pixkat gorputzetik ere sartu dadin ezagutza hori, ez bakarrik adimenetik. Eta, bueno, alegin izango litzateke, ea hirugarren egunean, ja, bueno, dena entzunda, dena sentituta, bueno, pixkat, etorkizunerako gako batzuk aurkitu ditzakegun, ahozkotasunarekin batea transmititzen dian emozio eta umore hori, pixkat, transmititzen asmatu ezagun aurrerantzean ere. No, señor.